falso inicio, entzun dugu. Bagoaza. Eta nahi duzunean. Guain arte. Goizerokoaren lehenengo orduan gaude, goizeko 10ak eta 40 minutu ditugu, eta gure gaurko lehenengo protagonista, gonbidatua prest, Luistxo Fernandez hortxe dugu. Ordenagailoaren beste aldean, zuzenean Twitchen ere, egunon Luistxo? Bai, sustaturen Twitch kanalean eta albiste teknologikoak emateko gogoz. Hori da. Bueno, sintonia bat jartzen dugu, ostegunero, hementxe ba hasiera emateko gure saioari, baina gaurkoan hauxe entzungo dugu, Luistxo, honekin hasiko gara. Ea. Doinuak aski ezagunak azkeneko egunetan, Luistxo? Bueno, orain dela astebete, apenas. Bai. Bueno, amar egun, astebete, apenas, baina hau da, Shakirak atara duen bizarrap nahasketaren audioa, onjala ba, astebete, amar egun zabaldu zen. Hori da. Gerard Piqué bere senar oiari dedikatua. Bueno, potoloak botaz, baita ere haren ustez eskalagun berri bat da, eta harentzako ere bai. Eta baina entzun duguna euskeraz da. Hori da albistea. Bai, sustaturun, bueno, beste ere izan ziteken. Bai. Esplotatu du interneten honako kontu honek. Bueno, hori ere izan ziteken, baina lehenengo egunean ez genuen atara, eta asteburuan ikusita beste sortutako oihartzun, Shakira Piqué auziak sortutako oihartzun artean, euskarazko oihartzun hau, eta oso polita, nire ustez. Bueno, batetik, kainakai da, abeslari, artista, interneteko bideoen erregin euskaldun bat, izenez iratxe agilera da, gazteiztarra da, bere kanalak ditut TikTokean eta Instagramen bat ez ere, eta Twitteren ere bai, YouTubeen gutxiago da behin, azken nartik honetan, eta hau atera zuen TikToken, eta bueno, nire harreta ditut zian, bikain euskaratuta, eman digu parte bat, kantuaren parte bat, eta, bueno, Shakira con alguien como tú, esaten duenean, zu bezalakoekin, bihurtu kainakaek. Ez dakit abesti osoa moldatuko te duen, ez dakit eskubideak eta hori nola dian kontu dagoetan ere. Baina, bueno, kontua da, asteburuan, delako pieza honek, eukizuela ere, bere esplosio txikia. Bestea iritsi da, 1 milioi, Shakiraena, 1 milioi ikustaldira, aste honetan, eta asteburuko 4 egunetan, astelen goizean zenbaketa, hartu nuenik zenbaketa, zare sozial desberdinetan, eta guztira, bueno, zalantza bat, 1 milioi erdi, edo 1 milioi bat ikustaldi ez dazkizkigu. Twitterrek bi datu ebaten zituen astelen goizean, pantalla baten ikusten da 1 milioi bat ikustaldi dituela, minestaki dan, txioak berak, eta bideoak, ba, 300.000 inguru bakarrik. Orduan, gero, gutxixeago zian TikToken, 169.000, eta Instagramen gutxixeago oraindik, 43.000. Orduan, Twitterren gain behar, eta azta gizarroak izan, eman behintzat, keinak eri funtzionatu diona, kontunetan Twitterreko zabalkunde izan da. Eta, astelenean rebisatu nuela eta gaur begiratu dut, ez? Jarraitu du eolatu honek, eta ez, gehitu dira 4.000 ikustaldi Twitterren, eta beste 4.000 inguru TikToken, Instagramen ez dut begiratzerik euki, aplikazioa, ban, behar nuen. Baina, orduan, ez dakit honen zabalkunde olatua delakoa, euskarazko pieza honena, azte buruen izatzen. Hene, barkatu. Sus.
Eskerrik asko, doministikoa ezin ebitatu zuzenekoan. Ez. Gaina txarra da, ebitatzea, ez. Ez da... Zergotza. Ez. Bueno, hori entzuten ari gara fondan ere, kainak haien, ba, arrakasta hoi, esan dugu, baino asteburuko arrakasta izan. Bai, bueno, hori modutan, bueno, euskal jenteari gustatu zaio, baina adibidez, nik Twitterren eta ikusi dudana da, beste asko ere bai, ba, zeizkuntza dau. Eta ze ondo. Errusiera balitzen esan baliat ere, edo Japoniera traza hartzen diot, edo ni espainola naiz, eta ez dut hitz bat bera ere harrapatzen, eta, bueno, eta proposamen bat ere bai, bizarra delako produktore argentinako horri, ba, urrengo sesioa, egin dezala kainak ere. Txantxa idea txarra izango. Bueno, bizarrap delakoa, bada DJ edo ekoizle, musika elektrolatino ekoizlea, eta bueno, pues batzuk artista, kasu honetan Shakira izen handiko personal izan da, beste batzuk erdi ezagupen murriztu batetik fama eman dien azelartean bizarrap egin. Gora bere urtebeteko fenomeno omen da, ez mutila oso gaztea da, 24 urteko ekoizle bada. Eta, bueno, pues, euskarazko elektrorrap bat egiteko, kainakai, nik bozkatzen dut horren alde. Bai, aukera ona, bai. Entzungo baligute, Argentinan, pues, gure proposamena. Hori da. Bai, ba, bueno, horrekin hasi dugu gaurko tartea, kainakairekin, eta, bueno, guztiz aldatuko dugu. Politikara egingo dugu salto, no? Bai, eta politikako kolore laranjetara, gaur apropos, horrela jantzita etorneiz, partzialki, baina gauza bat erakutsiko diegu Twitcheko ikuslei, eta baita ere, bueno, deskribatuko dugu irratirako, hementxe uste dut erakusten ari naizela, bueno, Twitchetik, eta da Ciudadanos alderdi espainola, gainbeheran omen dagoena, egin dute barne zuzendaritzaren aldaketa bat, eta logotipo berri bat badukate, eta lehen guztiz laranja zena, orain kombinatu dute alako berdeska batekin. Eta ze ikusi du jendeak hor, ba, kolore berdeska eta laranja non kombinatzen da? Ba, hain zuzen ere, fruitua laranja bat hartu eta usteltzen denean, lizunak hartzen duenean, geratzen zaion berdeska, urdin, horren kolorea kin konparatu dute, eta irudiz ere hori ari gara erakusten. Beraz, eta, memeak egon dira. Bai. Ciudadanos ekologo bueno, alderdi bat memetarako oso proposa, bere liderra Inés Arrimadas Montapollos esaten diote gaztelaniaz oilasko antolatzaile esan genezakeen euskeraz. Eta, bueno, eta beste detailetxo bat ere, fijatu edana jentea, irudian erakusten ari naiz, Ciudadanosen C horren ondoan jarri dute alako Z bat egina marraz, eta ematen du, bueno, termino tekniko bat dago, honetarako interneten, eta da loader bat edo kargatzaile bat, aplikazio bat dela mugikorrean edo interneten, kargatzen ari denean alako barra batek abantzatzen du, batzuetan izaten da aurrerapen barra, baina bestatuta izan da biribil bat, akaso bueltaka da hilena, eta orduan, honekin nire txistea izan da, kargatzen nahi da, baina ez da kargatzen. Hor geratzen da. Orduan, lizunarekin eta kargatzearen kontu honekin, Ciudadanos kaput. Hori da. Da, bueno, sustatu nahi patu dugu eta erakutsiko dizuet, ere, irudi zaldatzen duzu. Horain, kargatzaileen muntutxo hori, ere, termino bat ere badago horretarako. Bai, loader, kargatzaileak. Baina, bueno, dira irudi batzuk, eta utzi da zu ikusten, a ber, parte jartzen dudan. Hori ba.
Zuen webunean albistean ere partekatu duzu, ez da? Bai, hori, hori da. Eta hautxe, ba, bueno, ba, Twitchetik eta zuk ere anaitze ikuste dituzu. Bai. Eta hau da baliabide bat, partekatu duguna sustatu bidez, eta format asko, asko daude. Eta horra gertzen den bat, pixka gora xego, bai daukela antza. Bai, izatez gainera, kombinatzen ditu laranjak, koloren laranjak eta grisak, batez ere, ez kasu honetan, berde hori, lizunaren berdea ez, baina bai, bai horiek, eta bueno, eta dira baliabide batzuk gainera, libreak edo kopiatzeko modukoak, jarri diran akor, oin laukiak eta olare ikusten ari gara, bai. Eta erloju muguko batzuk bultaka ere bai, bola batzuk ezkerrezku mugitzen diana, bueno, danetari dago, animazio politu muguko batzuk. Eta bueno, pues... bai, politikatik aitzakia bat, baliabide tekniko bat erakusten, hori xe egitugu. Ba, boixe, bitxia, bitxikeria, ez, boixe, politika eta teknologia bat. Bai, ja, bueno, pronostikoarekin ere gera zaitezte, Ciudadanosen logotipo horrek ez bakarri bere itxura eta koloren gatik, bestelako faktore batzuen gatik ere, ez diogu bizitza luzea opatzen. Bueno, opa edo... Bueno, bakoitza bota ez, boska ez zela nahi duena, ez? Hori, hori. Ez dut uste ere, hola, euskarazko komunikabideen aldeko bereziki ez dira izango hauek, ez? Ez dut uste. Ez, hildoa, hola, pixka. Programan ez gara agertzen, zuen. Ez ditu zuen gombidatzen, zuek itxi. Zein itxiak garen. Bueno, berdina. Bueno, beste gontu bat ere bat dugu, ez da? Bai? Bai, bueno. Eta politikatik noragoaz, gaur egun, bueno, zerura begira, guaintxe leiotik daudeu, haber. Bai, bueno, atzo igual gehiago, ez da, gaur baino. Bai, baina, bai, bai. Bueno, hain zuzen ere, uste dut, atzo, ez, eren egun, bazetorrela eta publikatu denen albiste bat, eguraldi mapak interneten. Bueno, ez, eguraldi mapa bat interneten aurkitzea ez da zaila, Euskal Herrian Euskal Met bilatzen duzu, eta argertzen zaizu, eta pronostiko bat, eta mapa bat. Baina, mapa bat oso txukuna aurkitu genuen, pare bat, bat mendietako egoerari buruzkoa, mendizalentzat egokia, nahiz eta ba, ez dira egun hauek ola mendire egotzeko, baina bueno, hor, referentzia hor dago, sustatuko artikulu horretan, izena du orain Mountain Forecast. Bueno, eta bestea da Merry Sky, eta Merry Sky erakutsi egingo dizuet, behintzat Twitchetik ikusten diguzuen hori. Ikusi dugu, haber, zer... Berri dure aurkitu behar dut. Vale. Eta hemen nago. Eta momentuz, ba, bueno, Madrilgo eguraldia erakusten dit, baina jarri dezagun. Asegura irretia, aseguratik egiten? Bai, bai, seguran. Plazaren duan. Bilatuko, bilatzailean sartzen dut segura. A ber, Euskal Herriko segurera bialtzen gaituen, edo beste, ez hortxe, hortxe. Eta, bueno, momentu honetan ateri zaudete, ez da? Uste, bai, ez? Bai, bai. Eta prebizi, baina euri egin duen dela gutxi esango nuke. Bai, oin dela ordu bat, bai, gutxi gora bera. Bai, ze, mugitzen ari naiz barra bat, eta ikusten da euria etorri dala, egon dala, eta, bueno, egiten baldin badut, zoom bat, ematen du, momentu honetan, ba, kostaldean, seguratik iparralderago, irakusten nahi naizenez, ba, bastante zaparra dagoela. Batez ere, Bizkaiko kostaldean, eta Donosti inguru ere, euripean dagoela une honetan. Eta, orduan, unean uneko irudia euri mapa bat adirazten digu, elur eta gero gorago ere baude momentu honetan ze aukera dagon euri eginezkeo segurerako elurra erorzitekela temperatura gatik, bai. Temperatura agertzen ari zaigu Fahrenheit. Bai, moldatu behar nuen, baina urrengo egunetan igander arte euri harina
eta temperaturen aldaketa hola berezidik ez. Eta bueno, pues 8 eguneko pronostiko bat eta bueno, pues horaxe, ez? Eta Euskal Herria bezala, jaun gaitezke, ba, ni zerrakit Tahitira, eta seguran dira. Bai, bueno, azte burua nahi duzu freskotasun eta hotzeria honetatik irten, eta bueno, bas, uraldi zoragarria, eguzkia, azte beterako, Tahitin daukaguna. Bueno, merri eska izeneko baliabidea, bai. Beste amendikoa, bueno, estu konsultatuko, baina, bueno, pues, mountain forecast, hori ere, tontorren arabera, eta euskarazko termino bilatuta ere funtzionatzen du, ikusi dugu, Baiona idatzita euskaraz horra zoaz, lapur dira, Gorbeia euskaraz bilatuta bestean mendipunta horretako informazioa ematen dizu, eta, bueno, pues, eguraldi zaleak bagara, bueno, pertsonalki mapa zaleare bai, eta bir faktorea, interneten ondo kombinatzen diran informazioa hola emateko, eta hortxe hori ere. Ba, beste aukera berri bat, ez, kontsultatzeko, ze askotan ere aldaketak izaten dira batetik bestera, eta, bueno, ondo dago baita, ne? Bueno, ni pentsatzen dut gaur egunean eguraldi pronostikoa bastante kontrolatuta dagoela, ez da? Konprobatzea izango zanea, Euskal Mete gauza bera ematen du, eta segurazki ala izango da ere. Merri eskai, jarri eskero bi pantailatea beste onduan ikusiko genuke, uste dut, antzeko informazio txukuna emango lukela besteak. Bai, oso ondo. Bueno, Luxo, ba, azen olako bidaia egin dugu gaurkoan, eh? Musika, koloreak eta eguraldia, denetarik. Primera, Luxo, ba, mila esker, beste ostegun bat gurekin bat egiteagatik, eta hurrengora arte. Bai, datorren astean berriro elkartuko gara. Hori da, ondo izan. Ondo bidea, ondo izan, bai, agur. Agur.